izena? Udai. Udai. Zintzo altzara beti Udai? Bai. Bai. Gaiztakerik egiten dituzu? Zure izena? Joar. Joar. Zure amari eta aitari beti egia esaten aldiozu? Ez. Ez. Noizbait esan duzu gaixorik zeundela eskolara ez joateko? Ez. Noizbait esan duzu gaixorik zeundela eskolara ez joateko? Bai. Eta zer esan zenuen zertzen dula? Tripako mina. Tripako mina. Baina ez zenuen tripako mina. Eskolako irakasleak denak jatorrak aldira? Bai. Ez. Ez. Nahizu tragotxo bat bota, Udai? Bai. Egiaren edabea, nik prestatzen dut. Bai. Horrekin beti egia esango zu. Topa. Goxua do, Egia alda musika asko gustatzen zaizula? Bai. Ze instrumentua jotzen duzu? Pianoa. Ze instrumentua jotzen duzu? Pianoa. Ze instrumentua jotzen duzu? Gitarra. Asko gustatzen zaizu gitarra jotzea? Bai. Egia alda gepardo bat dakazula etxean, zure jardinean? Bai. Gepardo bat. Ze izena daka gepardo horrek? Txomin. Txomin. Osongi, osongi. Udai, bikotea bai alduzu? Bai. Bai. Eta izena? Maren. Maren. Hitz egin duzue igual ezkonduko zaretela? Hitz egin duzue ezkonduko zaretela eta? Bai. Meriendatzeko txokolate dagoenean beti goze zara? Ez. Ez? Ez zaizu txokolate gustatzen. Eta mortadela? Mortadela? Bai. Bai, asko ezta. Joar, zorionak, lortu duzulako egiaren kopa. Egia alda matematikak asko gustatzen zaizkizula? Bai. 2 bider 8? 16. Oso. Udai.